Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ongi etorriak Nafarroako janariak saiora. Gaurko saioan, hasteko, Asier Ormazabalekin hitz egingo dugu Barasoaingo tomatei buruz, eta jarraian fideuá berdea sukaldatuko dugu. Ondoren, Maria Jesusekin etxetxipia gaztei buruz arituko gara, eta amaitzeko marrubibar sukaldatuko dugu. Bueno, egunon, Asier. Egunon. Konta iguzu, nor zaitugu eta non gaude orain? Bueno, Asier Ormazabal naiz, eta Barasoainen gaude, Baldorban bailarean. Eta nire esplotazioaren zati baten gaude, invernaderoan. Gero ere zerealak eta egiten ditut ere bai, kanpoan ja. Eta hemen, inbernadero badut, tomateak egiten ditu dana, eta hori. Konta iguzu, nolatan sartu zinen lehen sektorean? Ni berez Iruñekoa naiz, baina ama hemengoa dut. Eta nire aitonak eta amaren osabek nekazariak ziren. Baina gero nire ama 15-18 urtekin Iruñera joan zen bizitzera. Han jaio nintzen nik, baina beti izan dugu nahiko harremana herriarekin, ez? Orduan beti, lehen sektorekin hemengo etxean nahiko erlazio izan dut, traktore izaten ziren etxean eta beti nahiko kuriosidadea, ez? Bera egiten zidan horrek. Eta azkenen hasi nintzen eta lanbide heziketa nekazal eskolan egin nuen. Hortik atera eta lehen nire osaba batekin bururatu zitzaigun inbernadero montatzea, eta orain dela 2001an, 2002an, orain dela 19-20 urte, montatu ginen eta ordutik hemen gaude. Familia enpresa izanik, nola lan egiten duzue? Nola zaudete antolatuta? Nire osabaia jubilatu egin zen eta ni bakarrik nago, badute langile bat eben, nerekin lanean. Orduan bera hemen egoten da inbernaderoan egunero, eta ni inbernaderora etortzen naiz, baina nola beste zerale lekaletan eta lana daukaten, bi aldetan egoten naiz. Hemen tomatea jasotzen dugunean, hemen egoten naiz egunero, bestela ere, baina beste kanpoan ere lanak baditut, eta orduan ni esango nuke 150an ebailela, alde batean eta bestean. Ja tomatearen ekoizpen prozesuaren inguruan, tomatearen hazia sartzen duzuenetik tomatea bera hartzen edo biltzen duzuen arte, zein pauso ematen dira? Bai, tomatean hazia erosi egiten dugu, bi barieda ditut. Bat komertziala da, esango nuke, jak izena duena, hemen Euskal Herrian asko egiten da. Eta badute beste bariede bat, ez dakit, autoktonoa o bertakoa deitu, nik jaso haziak selekzionatu egiten ditut, eta berriz landatu egiten dut. Orduan da tomate olako berezia, ez? Orduan landarea bai kanpoan egiten digute, guk landarea erosten dugu, haziak bidali eta landarea egiten digute, batzutan gertu, beste batzutan Murtziatik ere ekarri izan dugu. Eta landatuta gero, lehenbiziko gauza da, soka bat jaisten dugu inbernaderoaren goiko partetik, lotu, eta gero kimatzen hasi. Gero loreak egiten dira, handik fruituak, eta gorantza doan heinean, hasten dira beko tomate horiek hartzen, eta hola izaten da. Gero tomatea behin jasota, hor barruan badu klasifikadora bat, eta jak tomatea bai saltzen dugula lau tamainatan. Bestea ez, nahiko handia izaten da beti eta tamaina batean saltzen dugu. Kultibazio prozesu honekin jarraituz, prozesu honetan zehar, zeintzu dira zuen produktuak, zeintzeko egin behar dituzuen betekizunak? Bai, egunerokoan astean behin, hemen 5.000 landare ditugu,
Orduan, astean behin kimatu egiten ditugu eta sokari lotu. Gero bai, ongarria egin behar zaio ia astean behin, preparatu, gero ureztatzea automatikoa da, hori bai. Eta gero ikusi aber ez dakit zerbait dauken, onjon bat, beti izaten dira insektuak, orduan hortan pixkat vigilatu. Bilketari dagokionez, tomateak urte guztian zehar joaten zarete biltzen, edo momentu konkretu batean egiten duzue lan guzti hau? Bai, urtean bi landaketa egiten ditugu, udaberrikoa eta udazkenekoa. Udaberrikoa otsailean 15ean jartzen dugu, apirilean bukaerara aldera edo maiatzan lehenbiziko egunetan hasten garaia tomatea biltzen eta saltzen, eta San Ferminetan 5an o 6an landare hori kendu, 2-3 egunetan dena garbitu eta landare berria jartzen dugu. Hori hazten joaten da eta irailaren hasieran hasten da berriz tomatea, hor hasten gara berriz tomatea jasotzen eta gero generalean abendura aldera edo bukatzen dugu. Aipatu duzu, 2 tomate klaserekin lan egiten duzula, printzipioz. Zeintzuk dira tomate hauek dituzten ezaugarriak? Erabat komertziala da, hemen asko jaten dena, produzitzen dena, nahiko azal fina dauka, zaporea eta tomate nahiko gogorra da. Bestea berriz, da bai tomate rosa o feo horren antzekoa du, pixkat biguina jarri daiteke, igual bero handia egiten duenean, eta pixkat argiagoa dut kolorea. Nahiz eta azala ere fina dauken. Zapore aldetik ere bai nabaritzen da? Bai, testura nahiko diferente dute. Esango nuke jak gogorragoa dela, adibidez sagar bat jango bat zenu bezala, ez? Eta bestea testura dauka pixkatola mantekosoa bezala, ez? Beste fruta, ez dakit platanoren bat jaten badezun bezala olako mantikosoa o biguinagoa. Sortzen dituzuen produktuei dagokionez, zeintzu dira merkataratzen dituzuen produktu ezberdinak? Bai, tomatea jak blau tamainatan saltzen dugu, handitik txikira. Handiak beti prezio gehiago dauka txikiak baino. Kutxatan, 10 kiloko kutxatan saltzen ditugu, peren pegatinakin, segiloarekin, gurea dena, herrian izenarekin. Eta, hori, bestea ez dugu tamaina ezberdinetan sailkatzen, eta hor ez dugu pegatinakin. Eta bestea saltzen da, beste gabe ere bai, 10 kiloko kutxetan. Gero badut ere bai web horri bat, non egunero ateatzen den kutxaren bat, hor 3, 5 edo 10 kiloko kutxak ditugu, eta peninsulako edozein tokira bidaltzen ditugu. Zein da web horriaren izena? saboratomate.es. Ederki. Aipatu berri duzun pegatina horrekin loturik, eskualdeko produktu elkarteren batean edo inolako sormarka baten barruan altzaude, eta hala bada, edo ez bada ere, ze garrantzi du horrek? Bai, hemen ez dugu ensaladako tomatean, ez dugu sormarka propiorik edo segilurik. Orduan, badago Elizarra ondoan dago herri bat, Artabia, hortan baditu lagun batzuk gu bezala orain dela 20 urte hontan dedikatzen direnak, eta badu olako pegatina bat bion artean, pegatina berdina da, behan herriaren izen aldatzen da, eta orduan esango nuke badugula olako marka propio bat, ez? Orain dela urte asko saiatu izan ginen Nafar gobernuarekin olako eusko labelen antzeko zerbait sortzen, baino zuten interesik izan, zuten interes handirik erakutsi, orduan sortu ginen guk marka hori. Orduan, ez dago deus, nik uste
egitea ongi legokela, ze, bueno, beti bertako produktua bazakit nolabait ere promozionatzea eta ona dela, gertukoa eta denboraldian egina. Gaiaz pixkat aldatzen, baina administrazioarekin zerikusia duena, inolako laguntzarik jasotzen alda, horrelako proiekturen bat hasterakoan? Bai, badaukera, nik jaso nuen. Bada urtero nekazaritza sailetik badira diru partide batzuk, baina gehien bat izaten dira inkorporatzen diren gazteendako. Bueno, irekiak dira, baina orain egiten da, esaten diote, konkurrentzia kompetitiba. Orduan, bada diru bat, eta puntuazioan arabera dirua jasotzen duzu debez. Orduan, orain, dagoen eskaera guztiekin eta diru gutxirekin, dirua jasotzeko gaztea izan bazara eta lehenbiziko aldiz egin behar duzu lan. Hasi berria, ez? Bai. Eta baduzu, ez dakit orain, baina nik uste 150.000ko laguntza baduzula. Nik jaso nuen orain dela 20 urte eta egia esan asko laguntzen du horrek. Baina momentu puntualetan da, ez? Hasterakoan... Baduzu hori da primera instalación esaten diotena, gero badira plan de mejora, ez? Nik badut nire esplotazioaren dela 20 urte, inbertsio handi bat egin nahi dut, eskatzen dut, eta 140 emango zidaten. Baina orain, esan didudan bezala, konkurrentzia kompetitibaren historiakin, lehentasuna dute gazteek eta sartzen direnak lehenbiziko aldiz. Orduan nahiz eta nik plan de mejora bat aurkeztu, ez nintzateke sartuko puntuazioen arabera, orduan ez nuke dirurik jasoko. Bueno, ja berriro ere gaiez aldatzen, bizi berri dugun eta bizitzen ari garen koronavirus 19 famatuarekin zerikusia edukirik, eragin nabarmena izan aldu zuen lanean? Ez bat ere. Egia esan, gu bi gara hemen lanean eta ez gara oraindik kutsatu eta lan egin dugu normal. Gero saltzerakoan ez dugu inongo problemarik izan, hasieran bai izan zen olako, ez dakit, puntu, ez dakit nola zen, ez genekiela nondik aterako zen, ez? Gu apilan bukaeran hasten gara tomatea saltzen, koronavirusa martxoan etorri zen, iaz, eta orduan, justo etxetik atea berrira hasi ginen tomatekin. Ez genekin nola ateako zen gauza, baina ongi saldu zen. Eta ordutik ere bai oso ongi saldu dugu. Nik uste jendeak gero eta gehiago jotzen duela bertako produktuen bila, eta nahiz eta batzutan prezioz pixkat garestigo izan, nik uste jendeak baloratzen hasia dela. Ederki Asier, orain hemendik buelta bat emango dugu, pixkat ikusteko nola egiten duzuen tomateen ekoizpena, eta ondoren joango gara zuen soletara, hori ere bai ikustera. Erki. Hau kalefazio galdera bada, eta lehen esan duen bezala, urtetan bi landaketak ditugu, eta lehenbizikoa otsailean 15 landatzen dugu. Hor, kanpoan hotz desiente egiten du, eta invernaderoa beti mantendu izan behar da 14 gradutan, gutxinez. Bestela tomateak hotzakin sufritu egiten du, eta lorak ez dira ongi, frutak ez dira ongi eratzen. Orduan badugu kalefazio sistema bat, baditugu hor invernaderoan barruan 20 kilometro hodi, kuarruatua, eta hortik ura pasatzen da 50 gradutan eta invernaderoa berotzen du. Orduan hau kaldera da, hemen biomasazko kaldera bada, hemen erretzen dugu oliban ezurra. Hor badugu kanpoan silo bat, 20 tona kabitzen direnak silo hortan, eta sinfin baten bidez sartzen dugu barrura, eta hemen erretzen dugu eta horrekin berotzen dugu invernaderoa. Hemendik ibiltzen, bertze gauz batean ere bai, fijatu naiz, ikusten dut, tomateak landarea ez dagoela lurretik landatua. Hori da, hemen tomatea guk
sistema hidroponikoan egiten dugu. Lurrean ez dugu tomaterik jartzen. Baditu zaku moduko batzuk, eta hor fibra de koko daukagu. Orduan, hori da tomatea hor jartzen dugu, hori da bere sustratua, eta bere ezaugarria da koko fibra horrek ez diola landareari inongo mineraliko jakirik ematen. Orduan, tomatea hor jarri eta gero gotero edo tubotxo baten bitartez landare bakoitzari ematen diogu euro behar duen ura eta behar dituen jaki guztiekin, bai nitrogenoa, fosfora, potasioa edo dena delakoa. Orduan hori dena badugu hor ureztatzeko gela bat, hor badago makina bat, non ura eta ongarri guzti horiek nahastu, holako soluzio egoki bat osatzen duena, eta hortik bidaltzen dugu landore bakoitzari bere behar duen dosia. Beno, Asier, hemen etorri gara, hemen zuen ustara, zereal ustara. Konta iguzu, nolatan egiten duzu ere bai diversifikazio hau? Bueno, hemen 70 hektaria inguru ditut. Bertan bai garia, garagarra, kolza, ilarrak, pentsurako ilarrak ere egiten ditugu. Eta hemen, orain jaso berria dugu, uztaian bukaeran bukatu ginen. Eta segituan iraian erdialdera hasiko gara zerealekin ereiten, bai urrian erdialderaino. Hemen Barasoinen bada kooperatiba bat, Baldorba osoko kooperatiba bat, horren bazkide banaiz, eta orduan hortik hartzen ditugu bai behar ditugun haziak eta fitosanitarioak behar dena, eta hor eramaten dugu dena eta beraiek saltzen dute. Eta bilketari dagokionez, noiz egiten duzue? Generalean ekainan erdialdera hasten gara, hilabete bat luzatzen da generalean, eta, hori bai dela eguneroko lana, astean 7 egun eta goizetik gauera. Eta jarraipenari dagokionez, zerealek jarraipen garrantzitsu bat eskatzen dute, tomateak bezalagian edo gutxiago. Egia esan, zerealek momentu gutxitan lan asko eskatzen dutena, ez? Orain segituan hasiko gara ere egiten, eta hor 15 egunetan dena egin beharra dago, eurian arabera egiten dugu. Orduan, euria markatzen duenean, hasten gara dena preparatzen ere egiteko. Gero herbizidak eta botatzen dira ere bai, orduan badira holako 3-4 eguneko eguraldi leiho batzuk, eta hor lan guztia egin behar izaten da. Eta gero uzta da lan gehien eramaten duena, hor bai egoten garela hilabete bat segidan lan egiten. Nunean. Ederki Asier, mila esker haunitz, hemen Barasoinen zure lana erakusteagatik eta partekatzeagatik, eta bertze bat arte. Eskerrik asko zuei. Prestatu behar dugu fideuá berdea. Lekakin prestatuko dugu, hortarako beharko dugu, tipuleta, lekak, txalda pixket, katza eta olioa, eta gero, lekak eta fideuá erabiliko dugu. Hau da, fideo potolo hau, baratxuri zizterda, salda berriz, eta, hasiko gara, eta ikusiko dugu, abertze emaitza, ze atratzen zaigun. Lehenik, xiatuko dugu tipuline, mentxe botako dugu olio pixka bat. Zuen jarriko dugu.
Eta lekak ere bai. Gatza. Ikusi duzuen bezala, sueztitu dugu tipula eta gure lekak eta bota dugu salda gainetik. Eta orain utziko dugu egosten. Eta gero ja, behin egosten denean, nahi dugu pureatu. Eta olio pixka bat bota, hori, maonesako antzeko bezalako testura ja lortzen dugun, eta hau izango da alde bat. Bai? Orain beste bat prestatu behar dugu, beste aldea. Orain prestatu behar dugu gure fideua. Beraz, jarriko dugu zuan, tipuleta bat, baratxuri zizter bat ere bai. Baratxuri bat. Baratxurie. Orain zuan jarriko dugu. Lekak ere bai jarriko dugu. Gatza pixka bat emango dugu. Hau bihurtuko dugu krema, beraz pureatuko dugu. lekak tipuleta baratxuriari botako diogu ja salda. Eta utziko dugu irikiten, eta irikiten hasten denean, orden botako dugu fideua.
Eta behin egosizkero fideua, nahaziko dugu kremakin, eta ja, enplatatuko dugu. Jasi da irikiten, beraz, jarriko dugu fideoz. Hementxe dugu ja, fideua egosita dago, bai? Bekak ere bai. Eta orain gehituko diogu gure krema. Eta su itzeliko dugu. Eta horrela zapore guztiak nahazten dugu pixka bat, eta reposatzen dugu pixka bat, uzten dugu plateran jarri baino lehen. Orain, jarriko dugu holaxe. Konta iguzu nor zaitugun? Bueno, ni izena du Maria Jesus Larratxea. Hemen Txitsibiko baserrien sortue. Eta hemen gelditu nintzen, eta baserriko lanetan. Guai dela 39 urte. Eta bagintuen behi esnekoa eta haragikoa. Eta gero eskondu nintzeli, senarra hartzaina baizen, karri zituen ardiek. Eta orduen erabaki ginuen, ardiekin segitzea. Eta gero kusi ginuen, modue bazela esnioi gazna iteko eta hortan hasi ginen gero. Gazna iten eta gaznate egin ginuen orduen. Horren erten alda, zuen gaznategie familiarra dela? Bai, familiarra bai, etxeko esniakin bakarrik egiten dugu, senarra mazte gaitzen gara bai. Baztango lehendabiziko gaznateia intzena, bai. Gaznaiteko orden, aipatu duzu zuen ardik batu zuela, zenbat burukin hiltzen zate lanean? Bueno, guaia gerota behitiago gazi, 200 betola eskara jagatzen orai. Hor da giltze eskaxan, bai. Eta 200 buruek maten atzueten esniakin nahikoa duzu edo kanpotik ere hartzizu esnia? Ez, gu egiten du bakarrik gure ardien maten dagoten esniakin. Eta, gelditzen gara gaznik gabe, baina ez dugu erosten eta jaz. Urden eske izin zen elaboratzeko bertze modu bet, eta urden gu nahi dugu gerenakin bakarrik gere moduen hartu dugu bezala. Ez dugu erosten ez. Ja, hola duzen neurri hartu eta horrekin konformatzen zate? Bai, hoxen. Ederki. Eta, ze ardi arrazakin iten duzu lan? Gu, latxa buru beltza dugu guk, bai, hemengo arraza. Gaztaren ekoizpenaren prozesuak zema denbora eramaten datze? Goizeko ja bederatzetan kartzen duzu esnia gaznateire. Eta eguerdiko horbeta bitertian bihar da hemen elaboratzen, haitu. Baina ja gero presentzai mamar diozu 2 orduen buruen ere inder gehiago. Eta ja 4 ordu buruen bihar duzu prentsatik atra gaznak eta gatzan sartu eta denak garbitu berri. Ezteko moduen egun guzen pasten duzu gaznateian. Tokatzen den egunean, 2 eguntik egiten da gazna eta tokatzen den egunean egun guzien pasten duzu. Eta ardie deiztu eta gazna plater gainera atratzeko tarte hortan prozesua zein da? Prozesua imartuzu deitzi goizian eta atxean. Eta hoi dena egiten da oztu momentuen. Gero gazna inbaizu.
gero behizu gatzatu eta gero kamaran sartu, eta ja hor 2 hilabetez behar duzu bueltaka ibiliz ontzen gazna. Gero hortik aitzine ja hasten zara saltzen. 4 hilabetez da, goxon agazna, ja hortik hasten da. Karo, behar duzu hilabete batzu pastuola. Egunero behizu gaznakin ibili bueltaka eta kusten ta. Osea, prozesoa aski luzia du bai. Gazna mota bakarra saltzizue edo baituzue diferentiak? Gazna bakarra bai, mota bakarra. Bakarri batzuk egiten du etxeko bildotxain gatzagiekin eta beste batzuk gatzagi erosikoa. Baina mota da bie bera, gauz bera da. Eta ze ezaugarri ditu zuen gaznak? Duzu esnea etxekoa eta orden zauzten duzu ez duzu ibiltzen produktu kimikoak, ez duzu pasterizetzen, azidifikazioa egiten du nire esneakin, nire masa madre bezala, fermentu madrekin. Orduan, mota uniz batu, bai, mota propioa batu, bai. Gazna mundu hoketan txapelketa honitz badire, ikusten dut zure ondoan baitezuela alako sari betzuk, ze txapelketetan parte hartzen duzue eta ze sari lortutu zue? Etxalarren lehendabiziko urtean hasi zelik, lehendabiziko postua, eta gero Uarte Arakilen, hortere badugu lehendabiziko postua, gero batugu 3., 4., 5. Eta gero badugu munduko txapelketetan, World Cheese eta Greiztaist, hortan ere bai. Hori dire, bat gaznain munduko lehiaketa eta bertzea da produktuan, ekoizleen produktuan. 10.000 ekoizle baginen, mota desberditan. Hor gelitu ginen eguneko lehendabizikoetan. Ederra da. Bai. Eta, sari hauek irabaztea, ze suposatzen duzu endako? Suposatu, zozoen aldetik eta jauz ere baino da, bai, zauzten datzut eta zaundez saltzeko moduen gero, aizago saltzen duzut, hortara bideatuz bai, suposatzen du haunitz. Horren erten alda, salmentan dako laguntzen duela olako sariek irabaztea? Bai, salmenten dako bai, hortarako bai, bestek gise, ez, baina salmenten dako bai. Eroslek zer da gehien estimatzen dutena? Bai, etxeko produktua, bai, suposatzen dute gauze artesanua dela, gauze garbi eta produktu kimikoen gabentan egiten dela eta hori estimetzen du haunitza jendeak. Eta jendea nondik tortzen da erostera? Herritek, hemen ingurutik, hirietaik? Alde guztietaik. Alde guztietan nola Andaluzitik, nola Kataloniatik, nola edozen lekutik heldu de. Frantza edozen lekutik ere bai. Salmenta zuzena iten duzuela biztan da, hemendik kanpore zuen gaznak erosteko aukerik bada? Bai, Iruñen eta Elizondon beste ia ez dugu. Bertako ekoizleak elkartuak zauzte, halako elkarteik edo denak biltzen zatenak, edo bakotxak beren aldetik iteizue lan? Gaznain munduen dugu elkarte bat Artzaingazta. Eta hori dago Idiazabalen kokatue. Eta, handik kursilloak eta dena handik egiten dire. Gero hemen bastaneen buru gaude bastango zaporeak ere. Hor, ikuste desberdine gara. Orden hor, iteko feriek eta gauze, bai, biltzen gara. Ikusten duzu beharrezko halako antolakuntza edo? Bai, bihar dire, bai, gaurko egunean bihar dire horietai antolatzeko gauze bihar dire. Bakotxa bera, etzen posibli zein. Bai.
Eta, etorkizuna, nola ikusten duzu? Esteko egie bia beltza. Bueno, beltza, ez da, guria ja akitzera daie, ja, guti falta dugut, ondokoa gure alaba ja ez dute seitzen, ez da, gero ja segurazkire etxin inde. Bai. Eta akitzeko, azkeneko galdera, COVID-19 pandemia honek izan aldu eraginik zuen lanean, salmentan? Salmentan esteko egie arrasungi saldutzen. Beti bezala, lehentabiziki 15 segune gelditu zen, baina ja gero hasi zen eskaera biheltzeko. Nola Madrile, nola Kataluniara, nola zen lekutera. Eta ja gero, bastango zapariak ere elkartu ginen eta hasi ginen Elizondoko plazan feri egiten. Bai? Ni urri betxo hartu ziren eta majoa, ez? Arrasungi. Bai? Jendeak karrera ona hartzen du olako feritan eta? Bai, gustokoa da, batez ere kanpotarrak, hola, kustia zerbait badela, arras gustorakoa dugu bai. Tortzen da erostera, hurbiltzen da. Ba, ederki da, Maria Jesus, pues, esker mil onditz eta sei bizkor. Bueno, ez da zeren, berdin. Gaur behar dugu marrubi barz, hau da marrubi postre bat. Hortarako behartuko dugu, marrubiak, irina, azukrea beltza, legamia, gurina, arroltzia, vainilla estraktua, maizena, katza pixka bat, limoia, limoizukoa eta limoi azala erabiliko dugu, eta almendra batzuk ere botatzeko gainetik. Orden, hasiko gara lehenik, dakizuen bezala, postretan beti izan behar dire gauza nahiko neurtuak. Orden, balantza batekin, pizitu ingrediente guztiak, eta gero ja, ingo problemarik hasi gehitzen. Orden, botako dugu lehenik osagai idorrak. Orden, irina, azukre txuria, beltza, legamia koilarada bat, eta hauxe dena nahasiko dugu. Eta honi, gehitu behar digola behatzakin mantekila trozoak, hotzian. Eta orain nien dugune da landu pixka bat eskuekin. Gatza pikin bat ere botako diogu. Eta nien dugune da hau dena landu. Ikustuen duzuen bezala horrela gelditu behar da, papurre bezala, bai? Ez amasatu, ezik eta utziola suelton.
Bale, listo. Bueno, gehitu behar diogu arroltza gorringoa. Vainilla estrakto pixka bat. Eta limoi erdi baten zukua ere bai. Orden, arrauntzea gehitu dugu, vainilla ere bai, eta baita ere limoi zukua. Orden berriz lan egiten dugu pixka bat eskuakin. Ongi da. Ziko dugu hemen, gero bota kontatuko dugu. Eta orain ja, marrubiak hasiko gara xeatzen. Laminetan inaintugu. Azukrea gehituko dugu ere bai. Horrela. Limoi zukua ere bai. Horrela. Azala ere bota behar dugu. Holaxen. Eta 3 kollarada maizena ere. Holaxen. Ongi da. Orain behar duguna da, molde bat paratuko diogu paper pixka bat azpian, hau da labeko papera. Txikitzeko. Hemen jarriko dugu, horrela.
gainetik gure krema, gure relleno, barkatu. Vale. Eta tapatuko dugu gelditzen zaigun masakin. Eta orain, egituko dugu gure almendra gainetik. Eta orain ja, azukre pixka batekin, jarriko dugu labean, 200 gradotan, 40 minutu dela. Hemen dugu gure marrubi bars, bai? Eta ezago atratzeko papera jarri diogu hortarako, aizago atratzeko, bai? Jartzen aldugu triangulito bat, edo karratu bat. Ikusitzen nolako itxura, barnetik nola duen. Eta Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.